Ongi etorri Etel Telebistaren saiobarri honetara. Gaurko gaia lanbide heziketako espezializazio ikastaroa edo beste modu bat esanda lanbide heziketako masterrak. Unibertsitatean badagoz, baina lanbide heziketan baita ere. Master honek erdi edo goi-mailako ziklo bat amaitu daben ikasleei zuzenduta dago. Dagoeneko 20 bat dagoz, diseinatuta horietatik asko Euskadin emoten dira eta batzuk Eteleko ikastetxeetan. Izen batzuk emotearren, informazioaren teknologien ingurunetan zibersegurtasuna, adimen artifiziala eta big data, fabrikazio adimentzua, elkarlaneko robotika edo robotika kolaboratzailea, besteak beste. Guzti honetaz berbaiteko, gaur bi lanbide heziketako ikastetxen zuzendari dekoguz gugaz. Batetik, Urola Garaiko Lanbide Eskolako zuzendaria dan Gorka Iturzaeta eta bere onduen kasu honetan Gasteizko Egibide ikastetxeko barrikuntza eta erakunde harremanetarako zuzendaria den Xabi López. Bueno, Gorka, azaldu iguzu mesedez master honek zetan datzan. Nik uste dut oso ondo ez azaldu bezala, masterrak ezagunak direla unibertsitate munduan, baina azken finean, bada orain lanbide heziketak exijitzen duen bestelako hezkuntzaren etapa bat. Gaur egunez, ematen ari diren eraldaketa guztien aurrean, bai enpresan, industrian, gure ikasleak bestelako formazioak jaso behar dute eta horretarako diseinatu dira master horiek, ez? Goi mailako kualifikazio hori jaso dezaten. Googleen kasuan ze masterra eskaintzen duzu aurten? Gure kasuan aurten hasi gara fabrikazio adimentsuarekin. Xabi eta Egibide, zuen kasuan ze masterra eskaintzen zabiltzea? Gure kasuan bi ikastaro dauzkagu, alde batetik informazio teknologien inguruneetako zibersegurtasuna eta horrekin bi ikasturte daramatzagu eta aurten hasi gara bideo-joku eta errealitate virtualaren garapen espezializazioarekin. Eta Egibidera, ze motatako ikasleak edo hurbiltzen dira holako ikasketetara? Esan behar da, lehenik eta behin, zu komentatu duzun moduan, espezializazio ikastaro batera joan aurretik, lanbide heziketa ziklo bat egin behar dutela. Orduan, espezializazio bakoitzak ziklo batzuk ezartzen ditu, normalean ziklo horietatik datoz, aukera dago batzuetan eta beste ziklo batzuetatik, baina ziklo konkretu horietatik datoz. Gure esperientzia da, lehenengo ikasturtean, etorri zirela ere lanean ari ziren pertsonak, konpaginatzen zuten lana eta espezializazio ikastaro hau. Baina, promozioak egiten diren heinean, nik uste batez ere zikloa bukatu eta jarraian espezializazioa egiten duten ikaslea ditugula. Eta zuen kasuan, Xabi, dual formatuan emoten duzue? Bietan daukagu, ikasle batzuk dual formatuan egiten dute, beste batzuk lantokiko praktika formatuan, baina bietan ere enpresan egiten duten formakuntza ezinbestekoa eta oso garrantzitsua da. Azken finean, enpresa duten behar teknologiko eta esparru berrietan ari direlako formakuntza jasotzen. Eta Googleen, Gorka, dual formatua erabiliko duzue, zelan implikatzen dira enpresak kasu honetan? Guretzako kasu honetan, master honen garapenarako oso garrantzitsua da enpresen parte hartzea. Parte hartzea eta gainera ondorioz dualaren aplikazio hori. Guk ulertzen dugu azken finean master honen bitartez gu bailara txiki bateko parte gea, enpresa ertain txiki askorekin, eta gu helburutzat hartu dugu master honetan lantzen diren teknologia berritzaile horiek nolabait enpresan txertatzea. Eta horretarako dual eskema eta enpresen parte hartzea ezinbestekoa da. Eta horretan gabiltza bai. Bi kasuetan laneratzeta amaitu ostean, noski, altua izango dela espero duzuen. Gu badaukagu zibersegurtasun ikastaroaren esperientzia. Iaz behar genituen baino enpresa gehiagoren eskaera izan genuen ikaslea jasotzeko eta lehenengo promozioaren lanerate tasa 100%koa da. Azken finean, enpresa duten behar goiei erantzuna ematen gaude. Orduan, enpresek eskatzen dizkigute holako profila. Zuen prebisioak eta? Gure kasuan lehenengo promozioa eta beraz orduan datu objektiborik ez daukagu, baina jasotzen nahi feedbacka enpresatik handa
nolabait kualifikazio gehigarri hori oso aberasgarri izan daitekeela, eta beraz beti aipatzen den langile kualifikatuen bilaketa horretan agian oso interesatzen daitekeela master hauetako jendearekin kontatzea. Gaur egun behar bada, holan gizarte mailan ez dira asko ezagutzen master honek, ezta? Ondin hor landu beharko da, zentu horretan. Guk, inkluso kasu partikularak izan ditugu, noski enpresetara gerturatu gainean, ez? Ze lan hori egin dugu, enpresetara gerturatu, aurkeztu masterra, eskaini ez, proiektuak dual bitartez, lehen esan bezala teknologia hauek enpresetan txertatzeko eta beraientzako guztiz ez ezaguna zen. Baina, eta ikaslentzako ere noski azken finek gauz berria da, orduan guain gaude ez, pixkat hori azalaratzeko eta ezagutzera emateko pausietan gabiltza. Oin, Xabi, goi mailako zikloetan aritzen direnei, mesutxoren bat botatzea zentzu honetan, maiganean jartzeko proposatzen edo aholkatzen dotazue masterra, egoera horretan edo aurten goi mailako edo erdi mailako ziklo hori amaitzea gauzei? Bai, guk informazio hori nola ez ematen diegu, Gorkak esan duen moduan, azkenean hau zerbait berria izan da, ez dagolako informazio nahiko. Gomendatu, nik ez nuke esango ikasle guztiek masterra edo espezializazio egin behar dutenik. Baina nik uste dut, beraien formakuntzan jarraitu eta sakondu nahi dutenak, eta eremu edo teknologia konkretu batean espezializatu nahi dutenentzat, hau oso aukera egokia dela eta punta-puntako formakuntza. Bai, inolako dudarik gabe. Zuen kasuan, Gorka, lehen dabziziko esperientzia izango da, edo ari da izaten, ze irailetik aurrera martxan jarri zuen masterra, eta ze etorkizun edo antzematen duzue? Guretzako, ilusioz beterik hasi gea, eta lero aipatu duten bezala estrategikotzat hartu dugu. Ze gure eskola, gure bailarak aldaketa askoren palanka bezala ulertzen dugu, eta kasu honetan, master hauetan lantzen diren ezagutza guzti hauek, ezinbestekoak izango direla, gure sare industrial horretan, txertatzea, ez etorkizuna hortik handi joa, eta ematen ari diren iraultza guztiak hori emateak exigitzen digute. Beraz, gure lana hori da. Zuen kasuan Gasteiz aldien edo Araba osoan esateko gauza bera edo antzerako? Bai, azkenean behar bat betetzen dute, ez? Eta enpresek egunero esaten dute. Behar dutena da, beraien eraldaketa horretan agente aktiboak izango diren pertsonak inkorporatzea, eta azkenean horretan gabiltza. Gure ikasleak izango dira, etorkizunean, enpresa horiek behar dituzten aldaketa horien protagonistak azken finean. Hauxe izan da dana. Eskerrik asko Gorka, eskerrik asko Xabi, eta masterrak zer diren apurtxo bat azaldu dugu. Bestek aldian zauzen guztizei, eskerrik asko horregotarren eta ondo izan.